torretxo koñatira? Diru eske? Zeta torretxo pa? Nik ez dagoet euren kontra ezer, baina jente hori etxat asko guztain. Kalien diru eske, ez da itxuria. Eura derrixen etxoi olako ikiten, Jo, badakit etorkizun baten bila etorri direla, baina hobeto berrian. Kalera etorteko bi aldiz pentsatu bier, oilen etzan pasaitien. Ba, errexoan agertu denetik ez nago apela zei. Kalien eta konprak ezin lasagin eta beti atentu hon behar. Oñatin ez eusenean, danak tranquili biltzen ginen. Oin berriz, danak bildurrez. Ba, kalien bilurrez, atzak abeira. Zenek egarri segon nahiko oñatira. Ha, udaletxeak. Oñati, dabilen herria.